Euskal Indar jokoen ohidura bizirik atxikitzen du. Beskoitzeko elgarrekin elkarteak 40 urte ospatu ditu asteburu untan. Dinamika beti azkar hemen belaunaldi berri bati esker. Dugu aniz gazte, jokolari atxebiteko, eta joan ginen eta gure kampainetat gazteen txeka. Gara ez da jende handik, hori behar da bezese pentsatu. Eta guai badu anitz jubilari egiten duzten joko horik. Balentriak joko orotan erakusten dituzte eta batez ere argi altxatzean gazteak 100 edo 150 kiloko pisuak altxatzeko kapable dira. C'est de la technique et de l'entraînement. Tous ceux du canton, là, Briscous, Bardos, Cam, Mouguer, on est pas mal à faire du rugby à côté, ça aide, oui. Taldean neska zonbaitzu ere badira joko guzietan trebe lasto altxatzean bezala. On a une certaine hauteur et il faut monter la poulie jusqu'en haut. Les paysans ils montaient le foin à l'aide d'une corde et nous on saute juste pour gagner des mètres. Le but c'est d'en faire le plus possible. C'est un petit peu cardio, ouais. Mais ça va. Elkartea ez litaike deus Jean-Pierre Zorruet eta Gerard Etxeberri gabe, bi adiskideak ikusgarri guziak kantuz animatzen dituzte. Jendik ez egoin horren bat erdi do bi horren indar jokoen behira, aldiz balimauzu musika eta kantua aixerre da. Segitzen dugu berri urte honetan, ez gehino diborzatuak biak. Uda hontan elgarrekin elkartea ibiliko da ikusgarrien eskaintzen azken 4 hamarkada hauetan egin duen bezala.